Bueno, ni jaione peina urre iztina. Ipinote negozio izan da, jantzi, erropa jantzi denda bat. Helburu bada be bai, Euskal Herriko eta Euskal Herriko gazte be bai, eta emakumik be bai. Emakumeen sortzaileen gauza desberdinak, plaza bat emoti be bai nire saltok izan. Betu, egitxe da, nitzako hau zarixe badala injargune bat. Injargune bat, atzan finin, olako erabaki bat, haude, enpresa sortzi, edo ez, nola batz be, olako erabaki bat hartzi, ez talako izaten erraza. Esan gotzuet, nik negozio zabaldu dutela 3 aste dizela soilik, eta 3 astetan pozik na, arrona, impresiño oso poritxa jasotxuaz, eta gaur, hoxe zarixe, pozik, ni, neure ingurukuk,